segun ze morala daukazun, moral asko daude. Batzuentzat, erabat morala da. Bestalde, Elizak negoziazioak albidetu dituela, hau da, Elizak, esaterako, noski, Frankorekin, altxamendu fasistarekin, ez zuen negoziatu ze posposik joan zen haien besoetara, eta bedeinkatu zuen, gurutza da giza, eta handik pizka batera politikoki negoziatu izan zuen naziekin. Hori izan zen negoziazio politiko bat, oso luzea. Orain, espantuka ibiltzea, niri iruditzen zait, ofentziba, Artzapezpikuen batzarraren ofentziba honen helburua dela Euskal Elizak, Euskaldunetik duena, suntzitzea eta erabateko uniformizazioa lortzea. Esaterako gure artistak, Xavier Lete eta Joxan Artze. Hoiek, Sellerrek esan duen bezala, tokian tokiko kolorea hartzen du, bokazioz unibertsala den Elizak normalean, ez? Blázquezen sorlekua den Abilako kolorea hartzen du Abilan Elizak. Eta hemen, era berean, kontua da, ematen duela, Blázquezek nahi duela Euskal Herriak Abilako kolorea hartzea. Esaterako, Xavier Lete, Joxan Artzek, hoiek nik ikuste ditut ondo konektatzen, Setienekin, Pagolarekin, Juan Mari Lekuonarekin, eta bar, baina ez ditut ondo konektatzen ikusten esaterako Munilarekin, edo Cañizaresekin, edo Rouko Valerarekin. Txema,